Kaixo ikusentzule eta ongi etorri bestaz besta programara. Gaur kontan Iruñako alde zaharrera hurbildu gara. Izan ere bertan ospatzen da asteburu honetan San Fermin txikito. Eta ikusten duzuen bezala dagoeneko kalea jendez betetzen hasi dira eta giro goxoan daudela nabaria da. Horregatik gu ere haiengana hurbiltzeko ausardia atera dugu eta antxe saiatuko gara bertako herritarrei eta auzokoei zer moduz dauden eta nola biziko dituzten jaiak galdetzen. Zuek ere San Fermin txikitoak bizitzeko gogotsu zaudete, bazatozte gurekin. Frontoi gara, hurbildu gara eta bertan topatu dugu gizon gazte hau, zure izena? Dani. Bueno, Dani, konta iguzu, alde zarreko altzarazu. Bai. Eta nola bizitzen dituzu San Fermin txikito jaiak? Bueno, pues beti bezala gogoz eta gustora, no? Ba, egoteko tarte batzuk, no? Pues gustora eta... Ilusioarekin. Bai, noski, hori beti. Eta antolakuntzaren barruan egon oizara edo nahiago izate dituzu festak beste modu batean bizi? Gehien bat festa bizitzeko modu bat bezala, eh? Bai, no, ba, kolaboratu dut, no, ba, montatzeko auzogunea edo parte hartzeko beste ekintza batzuetan, baina ez orain ja pizka bat disfrutatzeko. Eta normalean ostiral larun bat igande ateratzen zarete, zein izaten da plana? Pues egunero ateatzen naiz. Hobeto ni gustatzen zait ostiralean ateatzea, zeren da ausoko jaia, no? Eta jendearen ez, bueno, ausoko jendearen plana gehien bat larun bata ez zait gehiegi gustatzen azken urte hauetan, zeren hurbiltzen da kanpoko jendearekin eta ja da gehiegia, bai. Eta igandean baita ere gustatzen zait asko. Orduan, asteburu potentea heldu zaizue aurretik, baino ilusio eta gogoarekin hartu eta saiatuko zarete disfrutatzen, ez dela, San Fermin txikito. Noski, hori beti, bai. Ederki dani, ba, mila esker eta zuei. Disfrutatu, gero arte. Bale, eskerrik asko zuei. Agur. Txoznagunea ere segituen jarriko da martxan eta hemen ditugu bertan lanean dabiltzan bin eskatza zuen zenak. Belate, Samira. Bueno, konta iguzuen eskak, zer moduz joan dira San Fermin txikiko antolakuntza eta prestakuntzak? Uf, nahiko alborotatuak guztia lan asko eta, bueno, ikusten duzuenez, pues lan asko, orokorrean lan asko. Baino alare ilusioekin hartu duzue aurten ere bai, zuen herriko jaiak edo auzokoak? Bai, oso gustora eta gogo askorekin, baina hori belatik esan den moduan ba, lan prebio handia dago eta baloratzekoa da auzoko jendeak egiten duen lana eta dena ongi ateratzeko eta aurrera ateratzeko ba, kristoneko lana dagoela eta simaz. Eta pixkat herriko edo auzoko adin ezberdinetako pertsonak parte hartzen duzue pixkat ekintza hontan edo gazteak izaten zarete batez ere dinamika antolatu eta eramaten duzuena? Normalean auzoguneak eramaten duen dinamika gazteok eramaten dute, baina bueno, intergenerazionala, osea, badela intergenerazionala baita ikusten da. Nahiko ongi. Eta zer izanen da berria aurtengoa San Fermin txikiton? Adagora kontzerturen bat bereziki atentzio deitu duena edo gustora hartuko duzuena? Ba, ez dakit, osea, berez kontzertu nahiko, osea, talde nahiko famatuak etorriko dira eta gaur gauean ordu batetan gazte mugimenduaren ekitaldia izango dugu auzoguneko eszenatokian eta ba hori, besterik gabe. Espero duzu egin da hundiz hurbiltzea eta festa herrikoiak eta errespetuzkoak izatea? Bai, espero dugu baietz, Lan handia egon da, atzetik eta espero dut jendea disfrutatzea eta lana baloratzea. Ederki, bueno, ba, mila esker bikote jarraitu lanean eta ea ala joaten diren bestak. Ale, hau! Dakizuen bezala gazteak dagoeneko kalera ateratzen hasi dira eta besta giroan sartzen eta hemen topatu dugu haietako bat. Zure izena? Aizea.
Aizea, konta iguzu, nongo azalazu? Ni Iruñeko aldezarrekoa naiz. Eta nola bizitzen dituzu San Fermin txikito jaiak? Jo, ba, nire asko gustatzen zaizkizen azkenean dira, nire, bueno, auzoko festako alira bezala, eta, bueno, gara San Fermina, hori ustaiakoak ere, badirela, hemen ere bizitzen ditugula, baina San Fermina dira pixkat, erriko jauak bezala, ez, ema dago, ba, Iruñeko jende azkenean tarduan, ba, bueno, nire gustatzen zaizkik gehiago adibidez, eta oso gustora. Eta bauzu ohitura kuadrian, bazkariak egiteko, afariak egiteko, zein izaten da zuen dinamika festen barruan? Ba, bueno, egia esan, nire abiez kanpoan ikasten dut eta duela bi urtetik, hau da, hori, ba, egotena izanen urtea duela bi urtetik, eta egia da, ba, nire guztetzen dela, ba, bazkariak egitea, ba, auzogunean, edo bai, elkartzea, ba, bazkari orduti, osea, bazkari orduan, eta, pues, arratsalde osoa egotea, hori nire agut hori, arratsa hori, ba, egotea, pues, eguerditik, ba, arratsalde osoa, eta gauan, ba, iristen garen arte. Orduan, eguneko jaia gustokoago duzu gauekoa baino edo biak ere maite dituzu? Biak maite ditut, baina igual nahiago dut egunean zer dagoen giroa, bai. Eta badago ekintzaren bat bazkarietatik eta otorduetatik kanpo gustatzen zaizuna halako beste hauetan? Ba, jo, badaude abiez, gazte olimpiadak eta badirela, pixkat, ba, jaietan igual dauden jarduera desberdinak, ez da, oso ongi pasatzen dugula, ba, zara divertigarria ikustea, ba, beste modu batera ere, ba, divertitu daitekela, ez, bus beti edaten edo horrelago, ez dakit, ongi dago hori. Eder, keiza, bueno, ba, disfrutatu jaiak, mila, mila esker, eta ikusiko gara. Bale, ba, zuek berdin, oie. Gero arte. Bale, agur. Eta txokolatearen bueltan topatu dugun eska ederra duzure izena? Erkuden. Bueno, konta iguzu Erkuden, nongo azarazu? Hemengo aldezarrekoa eta Donibanekoa, Iruñekoa. Txokolate pila egin duzu gaur kontan, potolo potoloa gozo gozoa. Baina konta iguzu, norek antolatu du txokolata da goxoa? Bai, bagira, ba, txokolata dau, arranokoek egin dute, haiek prestatzen dute urtero bai San Fermin txikin eta inauterietan. Eta gu aika euskaltegiko pues, banatzen dugu urtero ere, bai, aspaldiko partez. Ordan euskaltegiko langile bezala ibiltzen zara eta orain lanean ere bai. Bai, pues, aldezarrean gaudenez ere, pues, euskal parte hartzearen jaietan ere gure kolaborazioa edo gure laguntza ematearen bai. Eta nola ikusten duzu, kaletik entzuten alda euskera aldezarrean? Bai, gero eta gehiago esango nuke, baina bai, entzuten da, gehiago entzuten alda, baina bai, ongi, osasuntzu dagoela uste dut, baina uste dut oraindik ere langile egin behar dugula erabileran eta ezagutzan ere bai. Bueno, aur kuadrilla hurbildu da txokolatea hartzera, denedako iritsikote da. Bai, begira, badator beste lapiko handi bat, beraz, bai, badago, bai. Bai. Eta gero gauean juerga pixkat egiteko ere tartea hartzen alduzue. Bai, nola ez, bai, ateako gara. Afaritxoren bat edo egiten duzu lankideen artean, gaur arratsaldean ibiltzen. San Fermin txikin ez, elkarrekin ez, bakoitza bere kabuz, baina bai, ateako gara, bai. Ederki, bueno, ba, mila esker Erkuden eta jarraitu lanean. Bale, zuei, agur. Eta amatxo bat opatu dugu aurrak ondoan dituela eta txokolateare zu urruti edukiko, zure izena? Leire. Bueno, Leire, konta iguzu, nongo azarazu? Ultzamakoa naiz. Eta hemen bizizara aldezarrean? Ez, alderantziz. Hemen goa naiz eta han bizi naiz. Etorri naiz, hori, arratsalde pasa. Bueno, eta aurrak gustora etortzen aldire San Fermin txikito inguruko besta ontana. Bai, noski horrentza da oso polita festa hau, bai. Zer da gehien gustatzen zaizuna zura duzoko jaietatik? Bueno, jendea kalean egotea, konpartitzea lagunekin, hori, batez ere kaleko giroa, bai. Ultzamako herri txikiekin konparatuz festak asko aldatzen aldira hemendik bai, arata. Bai, nahiko. Zertan abaretzen duzu ezberdintasun gehien? Bueno, ba, ez dakit, eskerri txiki batean, pues limitatuagoa da, ez? Eta, bueno, musikaldetik ere, ba, hobeto hemen, dago aukera gehiago. Orduan, anistasuna handiagoa topatzen da askotan hiri inguruan, ez da? Bai, hori da. Eta asteburu guztia pasako duzu hemendik edo gaurko arratsaldea izanen da? Gaurko arratsaldea bakarrik, bai. Gaurko arratsaldea. Gaurkoa disfrutatu alik eta gehien eta ondotik huertla herrira. Mila esker. Gero arte. Venga, agur. Eta hementxe topatu ditugu hiru neskatxa, txokolate zale nik uste. Zuen izena? Amaia, June, Garazi. Bueno, konta iguzuen, nongoak zarete zuek hiruak? Iruñakoak.
Eta gustatzen alzaizu San Fermin txikito jaia? Bai, oso guai da, zeren gainera parranda joaten gara lagunekin. Orduan parranda ere egiten duzue? Bai, gaur jandugu denok elkarrekin. Eta non bazkaldu duzue gaurko honetan? San Francisco plazan. Eta klaseko guztiak elkartu zarete edo nola izan da? Pues, bidali genuen WhatsApp bat eta nahi zutenak joaten ziren plazara, baina bakoitzara manbar zuen bere bokadilloa. Eta zer zegoen gaur bazkaltzeko? Ba, bokata bat bakoitzak nahi zuenak. Eta zu zer nahian duzu? Lomo eta gazta. Eta gauean parranda ere egingo duzu edo zein da zuen ordutegia? Bueno, pues igual geratzen gara suzko zezena korrikatzera. Eta gustatzen zaizkizu suzko zezenak? Piskat, baina eske egun batean ere zitzaidan txispa bat eta orduan. Piska beldurra diozu? Bai. Eta gero herritik barrena, auzotik barrena ibiltzen zate pasioan, dantzan zer egiten duzue? Ba, adibidez, gaur gure lagun bat egingo du dantza. Non egingo du dantza? Zerrekoekin. Aldezarrekoekin. Eta joan lezarete ikustera? Bai. Eta animatuko duzu egogor? Bai. Bueno, ba, mila eskerri irukote eta ongi pasa jaiak, bale? Berdin. Gero arte. Agur. Eta hemen txedugu Aleix, bera ere bai txokolate pixka baten bila etorri da, baina ez alden txokolate gabe geldituko. Kaixo, Aleix, zer moduz? Kaixo, ongi. Bueno, kontaiguzu, zer moduzeko gogoekin, zelako ilusioarekin hartu duzu aurtengo jaiak? Ba, urtero bezala, ba, gogo handiekin. Eta norekin hurbildu zara gaur kontan txokolatada ederronetara? Ba, nire alabarekin, Alaitz. Kaixo, Alaitz, zer moduz? Ondo! Ondo! Bueno, txokolatea gustatzen zaiola argi gelditu da. Argi gelditu da, bai. Eta aitari ere gustatzen zaio? Noski, noski. Bueno, juerga egunez, gauez, zer egiten duzu? Egunez, egunez. Orduan aurren erritmoan ibiltzen zarete? Bai. Alare gustora ibiltzen alzarete haien buelta. Oso gustora. Kuadrilla hundia elkartzen zarete. Babeitu. Bueno, ba, agurrak bederen baditugu, eta ea nola esaten dugu dene, gora San Fermin txikito, venga! Gora San Fermin txikito! San Fermin txikito! Mila esker, gero arte! Lapurtu dugu galdera batzuk egiteko zure izena? Jesus. Bueno, Jesus, kontaiguzu zu aldezarreko altzara. Bai, bai, aldezarreko bai. Eta zer moduz nola bizitzen dituzu zure auzoko jaiak? Bueno, niretzat berezia dira. Egun guztian ibiltzen gara kalean eta kuadrillakin oso berezia dira guretzat. Berianik izan zara aldezarrekoa? Bai, bai. Eta? Bueno, hori kanpotarra naiz, baina aldezarrean bizi naiz, 40 urte hemen bizi naizela. Eta 40 urtetan asko aldatu alda San Fermin txikitoren dinamika? Bueno, bai, denbora luzean, bai, bai. Baina azkeneko 10 urtetan berdin samarra dira, bai. Eta botatzen alduzu faltan lehengo San Fermin txikitotik zeo zer? Ez. Horrengoak hobeak dira? Hobeago, niretzat bai. Zein izaten da plana, joaten zarete elkarteren batera bazkaritxo edo afaritxoren bat egitera edo zein izaten da? Bueno, egiten dugu bermuta luzea, eta gero bazkaldu zerbait eta berriz ere parrandan. Eta bihar jango dugu kalean, egiten dugu kaleko
jende guztia kalean kalderete bat eta orzear ibiltze gara, bai. Orduan, horako momentuak ere bereziak izaten dira, ez? Bai, oso berezia, bai. Ederki, bueno, bat disfrutatu jaiak eta mila esker. Zueri, ala gut. Festen antolakuntzan generazio ezberdinak elkartzen dira, eta hemen ditugu haietako bi, zuen izenak? Naia, Oiana. Bueno, konta eguzu epixka, duela zenbat urte zabiltzazu antolakuntzan? Ni hemen Iruña, Lezarrean bizi naiz duela lau urte, eta Bizkaia jai batzordean duela urte bete gutxi bera bera. Eta zure kasuan duela zenbat urte hasi zinen jai batzordean sartzen? Ba, bueno, ni, osea, berez ez nago jai batzordean, gaztetxaren parte nola baita antolatzen ditut gauzak, baina duela bi urte ala. Ordan pixka hemen elkartu zarete, bai jai batzordea, bai gaztetxa, baina azkenean gazte giroan eta azkenean denak helburu antzekoekin, ez da? Bai, auzotik auzoarentzat, auzoko jaiak ospatzeko. Badakigu San Fermin txikiton berezitasun batzuk dituela eta jende gehiago aglutinatzen duela, baina hori. Hortan sortu dugu bai gaztetxea, bai auzogunea, ez? Eta pixka hori, auzotik auzoarentzako jaiak. Bueno, duela denbora gutxi saiatu ziren gaztetxea ustutzen, lortu zenuten bertan gelditzea, zer moduz joan da ordutik martxa gaztetxearen erritmoa? Ba, bueno, osea, normala den bezala, ba, lasaitasun tarte bat hartu dugu, baina nahiko ongi doa, osea, ekintzak eta bar. Ilusio handiarekin. Berreskuratu da berriro, ez? Indarra hartu da, jendea indartsu dago, eta pixka ba, normaltasun batera berriro itzultzen, ez? Eta jai batzordeen aldetik, nola antolatu duzu ez, ze ekintza, ze egonen da aurtengo San Fermin txikitotan? Ba, mira, entxertan garantzizkoa den txupinazo alternatiboa gaztetxetik, eta zazpitan auzo argazki aterako dugu, adibidez. Gaurko ekintza berezi bezala, auzo, bueno, gazte bazkari ere egon da. Eta, bueno, hainbat kolektibo gaudenez, kolektibo bakoitzak bere ekintzak prestatu ditu, eta dena programa batean batu dugu. Eta nore botako du gaur kontan gaztetxetik txupinazoa? Ba, gaztetxeko kide bat, Iratxe izenekoa, eta hori... Piskat delegaritza bat, ez? Ordan piskat ere alternatibo hori bultzatzu nahian egin duzu hau, eta jende asko elkartzen altzat ere festak antolatzeko orduan. Nola funtzionatzen du antolakuntzak? Bueno, beti bezala, beti gehiago behar dugu, egia da batetan eskasi ibiltzen garela, eta batez ere uda ostean ibiltzen garela nahiko justu, San Fermin txikitan antolatzeko, baina bueno, beti bukatzen da, egiten dugu, ez, azkenean. Eta bukatzeko, asteburu guztian zehar egonen dira ekintza ezberdinak, gazteen dako alternatibak, eta baita heldu eta aurrentzat? Bai, bueno, bihar, hori, presion bazkaria, gero goizetan egiten dira normalean jokoak txikientzako alako zerbait, eta hori. Erraldoiak eratzen dira, ez? Bai, erraldoia. Eta gero lasaia bilatzen duten entzat, biparrikan bellejeria txokoan bihar egongo da San Fermin txikito tropical. Bai, eta hori zer... Guk ere ez dakigu. Sorpresa izan da. Bai. Erki, bueno, ba, mila esker bikote, disfrutatu jaiak eta ikusiko gara. Mila esker. Eskerrik asko. Jo, korporazioan! Eta nondik etorriko dira? Igual vienen de arriba, eh? Bai, ez? ¿Les llamamos un poco más? Va. Berriz, va. ¡Corporación! ¡Corporación! ¡Ahí va! ¡Hortik zerbait ikusten da! ¡Nor dira hoiek! ¡Venga, va! ¡Kaixo, corporación! Un fuerte aplauso para ellas. ¡Bienvenido! ¡Ongi etorria!
Venga, va, chalo, venga, va, vamos. ¡Un fuerte aplauso! ¡Oye! Vale, yo aquí mismo buscarlo a tera choco. A ver si llega la corporación. Hola, Miquel. Un fuerte aplauso para la corporación. A ver, bueno, ¿qué tal estáis? ¿Cómo ha sido el viaje? Bien. Es bien, ¿y el viaje cómo ha sido? ¿Qué no me has dicho? Muy divertido. ¿Ha sido largo? No. ¿No ha sido largo? Ha sido muy corto. Vale, ¿y aquí qué opinamos? A ver. Corto. ¿Esto también el viaje? ¿Ya ha estado divertido? Sí. ¿Ha estado bien? Sí. Muy. Sí. Muy, muy, muy. Noto. A ver, aquí, ¿qué decimos? ¿El viaje cómo? ¿Divertido, aburrido, muy aburrido? Aburrido. ¿Aburrido? ¿Por qué? Porque sí. O sea, no te lo has pasado bien. Bueno, bueno. A ver, aquí. ¿Qué opinas de...? Vale, zer uste duzu, o sea... ¿Tal ikuste duzu hemen hainbeste jendea biltzea zuek agurtzeko? Y tú, ¿qué opinas sobre que haya venido tanta gente aquí a cogeros? ¿Te da vergüenza hablar por el micro? A mí también. Gui, bai, Carolina, Zuriñe, Kike, Tamafalda, Gara, Corporación, Chiquia, Gara. ¡Hola! Corporación Chiqui, queremos pedir unas cosas para estos días de fiesta. La basura y los cristales, por favor, a los contenedores. Kaletan jartzen diren komunak erabili pis egiteko. No hacer ruido para poder descansar y disfrutar de las fiestas. Dejar espacio a los niños y a las niñas para poder jugar. Aula de Nagure Athletic, que también les quiere tocar a ti, causan y cusico de Google Car, haya gozado esta fiesta a su asaindu.
Korporazio txikia ere hemen daukagu eta hemen dugu bertako partaidetako bat. Kaixo Mafalda, zer moduz? Ongi. Bueno, konta iguzu nolatan izan zara zu aukeratua aurtengo korporazio txikia izateko. Ongi. Nola aukeratu zaituzte? Joku batzuekin. Abaita, zei joku egin zenituzten? Lehenengo margotu genuen taldetik eta gero pakete batzuk
tokatzen bazizkigun papertxo bat tokatu zitzaigun. Eta papertxo hori tokatu zitzaizuen, tokatu zaizue aurtengoan izatea korporazio berria? Bai. Eta ilusio egin altzizun korporaziokoa izatea? Bai. Zer egin duzue, bileraren bat edo egin duzue, pixkat hitz egiteko, zer egin auzoan, zer hobetu? Bai. Eta zer hitz egin zenuten? Ze esan behar genuen. Eta asko ensaiatu duzu hitz egin aurretik? Bai. Eta pozi gelditu zara emaitzarekin? Bai. Bueno, eta karru elegante batean etorri zarete, maten zenuten erregerreginak, Bai. Eskat, bai, ez da? Bai. Aitatxe eta amatxe etorri dira zuek ikustera? Bai. Bueno, ba, disfrutatu jaiak eta mila esker. Bai. Arte. Agur. Agur. Korporazio txikiko neskatxa batekin egon gara eta hemen da daukagu beste lagun bat, zure izena? Ibai. Bueno, Ibai, konta iguzu zu aldezareko altzara. Bai. Eta nolatan aukeratu zaituzte zuri korporazio txikirako? Jokuarekin. Jokuarekin zuri ere? Bai. Azuk ze marrazki egin zenuen? Marrazkia? Egin zenute marrazkitxoren bat? Bai, txupinaz eskoa. Eta zure marrazkia gustatu zitzaizun? Bai. Politia gelditu zitzaizun? Bai. Eta gaurko hontan, hitzak norek idatzi ditu? Zuek denen artean idatzi duzu edo lagundu dizue helduren batek? Bai, helduren artean. Denen artean egin duzue? Bai. Eta lagunak ezagutzen altzen dituen zure korporazioko kideak? Bai. Eta jatorrak ziren? Zer? Jatorrak ziren korporazioko kideak? Bai. Bai. Eta urduri jarri hartzara horra gora igotzean. Bai. Piskatxo bat bai? Bai. Bueno, ala ere disfrutatuko dituzu jaiak? Bai. Bale, ba, mila esker gero arte bolita. Agur. Agur. Eta hemen txeditu beste bin eskatsa zuen izenak? Lola. Jare. Bueno, konta iguzu ebikote, zer moduz hasi dituzue zuen auzoko jaiak? Oso ongi. Dantzatzen ere ibili zarete, ezta? Bai. Eta zenbat denbora daramazue dantza horiek prestatzen? Duela bi astelena. Eta denbora eman aldizu eden antolatu eta ongi dantzatzeko? Bai. Eta zuk dantzatu alduzu apurtxoren bat? Ez, egin nun, baina honor, jaz. Aurten erabaki duzu ez? Eta zer da gehien gustatzen zaizuna zure auzoko jaietan? Ba, geratzen garela jendearekin eta ondo pasatzen garela denok jundo. Eta bazkariren bat, afaritxoren bat egiten duzue? Bai, bihar bazkaria. Eta non egingo duzue bazkaria? Ez dakit. Lagunekin, gurasoekin, norekin egingo duzue? Lagunekin. Elkarrekin egingo duzue bazkaria? Ez, berak da ni baino urte bat gutxiago. Nik gaur jan dut nire klasekoekin. Eta zer moduz egon zarete bazkarian? Ongi. Gustora egon zara? Bai. Eta gauetan pixkatera egingo duzue festa? Bai, petardoekin. Petardoak erosi dituzue? Bai. Ordan gogotxo zaudete? Bai. Ederki, mamila esker bikote eta disfrutatu jaiak. Eskerrik asko. Agur. Agur. Eta aurtengo karteleiak eta den txapelduna ere hemen dugu, zure izena? Eki. Bueno, Eki, konta iguzu zer margotu duzu aurtengoan kartelean? Ba, Navarreriako iturria eta gaztetxe, Marabillas gaztetxea atzean. Eta Marabillas gaztetxean sekula egon zara? Sekula sartu zara Marabillas gaztetxera? Bai. Eta nola okurritu zitzaizun ideia hori kartelerako? Ba, zelako momentu horretan gehiago gauzenetako bat gehiena hitz egiten zuena, Marabillas gaztetxeko desalojoa zena, eta... Hortik hartu zenuen ideia? Bai. Eta noiz jakin zenuen irabazlea zuzinela? Ba... esan zidaten, abuztuko bukaeran. Eta ilusia egin zizun? Bai, asko, bigarren aldia. Bigarren aldia alda irabazten duzula? Bai. Noiz irabazten zenuen azkeneko aldiz, Eren urtean. Eta orduan, hasi diozu, ora pixkat, bai. Guztioa hartzen kartelak egitea hori? Bai, baina. Presentatuko naiz berriz, baina... Orduan, urtero aurkeztuko duzu kartentxoren bat? Bai, suposatzen dut. Eta zer egiten duzu zuk San Fermin txikiton, zer da gehien gustatzen zaizuna? Ba, erraldoiak dantzatu eta... ba... giroan egotea? Bai. Ederki, bueno, ba, mila esker eta disfrutatu jaiak. Bale. Gero arte. Agur. Agur. Eta hementxe ditugu bertze bin eskatsa, zuen izena? Katrin, Libe. Zulen urtea izan ziren korporazio txikikoa edo ez?
Ez. Sekula izan altzara? Ez. Eta zure kasuan sekula tokatu zaizu korporazio txikikoa izatea? Ez. Baina gustatuko zitzaizuen? Bueno. Enbidia pixka pasa duzue? Ez. Ez. Pozik egon zarete ikusten? Bai. Eta zer da gehien gustatzen zaizuena San Fermin txikitan? Pues laguneekin jolastea. Giro politia egoten da duzuan? Bai. Eta gurasoak alde batetik bestera ibiltzen dira? Bai, asko. Gauetan ateratzen zarete festa pixkat egitera? Bai. Ze ordura arte? Ni igual amabita. Amabiak arte? Bai, eske ez zentzuzkora joaten gara batzutan. Eta zo zentzuzkoan beldurra pasatzen alduzue. Pixka bat. Bakarri pixka bat? Bai. Baina gustatzen zaizue? Bai. Eta egunez edo gauez sortzen den giroa nahiago duzue? Gauez. Orduan gauez giro politiagoa egoten da? Bai, lasaiago. Eta lo egiten alduzue hemengo zarata guztiarekin? Gutxi. Orduan deskantxua erdipurdikoa? Bueno, eske ni bizi naiz errotxapean. Ah, orduan zuk egiten duzuna deskantxatzena lasai-lasai joan eta gero festara etorri. Bai. Eta zure kasuan? Justo jarautan ez, osea... Orduan hor egoten da giroa handia, ez da? Bai. Bueno, ba, disfrutatu jaiak eta mila esker bikote. Vale. Gero arte. Kasko, agur. Eta hemen ditugu beste irun eskatxa, zuen izenak? Jasule. Malen. Aizea. Zuek ere aldezarrekoak altzarete. Bai. Eta zer da gehien gustatzen zaizuena San Fermin txikito? Txupinazoa. Txupinazoan giro politia goten da? Bai. Eta goizeko edo arratsaldekoa nahiago? Goizekoa. Eta gauetan bere ateratzen altzarete bestan pixkat egitera? Ez dakit. Normalean zein izaten da egunean zehar egiten duzuen plana? Ba... Ostiralean. Ostiralean ateratzen zarete batez ere? Bai. Eta lagun guztiak elkartzen zarete? Bai. Eta ba aldago puzgarririk edo alakorik aurrendako egunen batean? Zer? Puzgarriak egoten dira egunen batean? Bai. Eta gustatzen zaizue puzgarrietan ere hurbiltzea? Bai, eta petardoak. Petardoak zuei ere gustatzen zaizue? Bai. Eta norek ematen dizue paga petardoak erosteko? Aitak. Eta paga hori ematen dizuete? Bai. Zenbat euro gutxi gora bera? Amar edo amaika. Amar edo amaika? Orduan aberastuak egonen zarete, Bai. Apurtxo bat? Bai. Bai. Bueno, irukote, ba, mila esker eta disfrutatu jaia. Bai. Bai. Eta dantzari fin bat ere topatu dugu hemendik zure izena? Silvana da. Bueno, Silvana, konta iguzu, zu aldezarrean bizi altzara. Bai. Eta gustatzen zaiz, non bizi zara, Maitia? Ni Milagrosan bizi naiz. Baina bizitza egiten duzu aldezarren inguruan? Ba, nire eskola dago hemen, San Francisco. Eta gustora etortzen zara San Fermin txiki jaietara? Oso gustora etortzen naiz. Nire lagunekin, petardarekin eta oso oso ongi. Eta gaur bazkariren bat edo egin duzue? Ez, bueno, geratu gara jateko bokata eta horrela. Orduan kuadrian egin duzue kedada esaten dena, bazkaldu duzue bokatatxo bat, eta gero zer egin duzu arratsaldean? Orain dantzatu dut, bueno, ja kanbiatu naiz zergatik ja ezin dut egon horrekin, eta pues oso ongi, saltatu dira musika, saltatu dira bi parte. Bai. Oso pena da, baina bueno, dantzatu, ja dantzatu dugu. Eta gustatzen zaizkizu euskal dantzak? Bai, asko, gustatzen zait asko. Eta badago dantzen bat bereziki gustoko duzuna? Aurrezkoa. Aurrezkoa bai, dantzatzen ikasi zenuen aspaldi? Bai, bai, egin nuen eta zaila da, baina, bueno, ongi. Ikasten duzunean gero gustora dantzatzen da, ez da? Bai, asko. Eta horretaz aparte gauetan ere ateratzen azara pixkatxo bat? Bueno, zortzietan joaten naiz entzierrora eta gero joaten naiz etxera eta pelikula ikusi. Baina nola bizi naiz Milagrosan... Ez zinezkoa da, ez da? Bai. Baina alare egunean zer gustora lagunen artean, ez da? Bai, oso ongi. Ederki, bueno, bat disfrutatu eta placer bat, mila esker. Eskerrik asko. Gerarte. Agur. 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 Dakizuen bezala batzuetan kartelek ere ekartzen dute buelta eta beti badago zer komentatu. Eta mutxiko honek egin duen kartelean ere esan dute gauza batzuk. Konta iguzu Maitia, zer esan dute zure kartelaren inguruan? Ba, esan nahi diot UPN-eko mailari, ba, nire kartelan jartzen dudana, ni nahi dudana eta urrengo urterako
txoriak bilatu afari bat zauzkatzen dela. Orduan, azkenean zuk nahi duzuna marrazteko nahia daukazu eta hori egingo duzu eta horri egiten jarraituko duzu, ez da? Bai, bai. Bueno, ba, mezu espero dugu jasotzea, mila esker eta jarraitu zure imaginazioa lantzen eta urruti iritsiko zara. Vale. Gero arte. Agur. Agur. Eta hemen txeto batu ditugu aldezarreko langiletan langilenak. Zuen izena? Arantxa. Irati. Bueno, kontaigu zuen eskak, zer moduz hasi dituzue zuen herriko auzoko jaiak? Ba, momentuz ondo, ez atorri oraindik jende asko, oraindik ba, pronto delakoz, baina bueno, gutxinaka, ja ikusten dugu gazteak nola etortzen dien, eta bueno, ondo momentuz. Bueno, lehenengo eguna eta dagoeneko lanean hasi zarete, eh? Zer egin duzu, lehenik lana egin eta gero libre edukitzeko asteburua o nola? Bai, daukagu hemen txanda bat, pixkat laguntzeko eta gero ja pues, libre daukagu gozatzeko jaietaz. Eta txandak egiterako orduan nola egiten duzue? Denen artean, gazteak apuntatzen zarete, erreza izaten da txandak betetzea? Pues ordutegiak ateratzen dira eta gazteak pues, badoazte apuntatzen eta horrela ikusten dugu ea betetzen diren edo ez eta horren arabera pues, ea laguntza gehiago behar dugun edo ez. Zenbat orduko txandak egiten dituzue? Ba, normalean lau, bost, guketen gu adibidez gaur seitatik amaretara. Eta gustora egoten zarete etxozna giroan? Bai, klaro, pues, hemen bizkat laguntzen eta pues, gustora. Eta zein da zuendako San Fermin txikitoko xarma edo gehien gustatzen daizuena festa hauetatik? Ba, niri berriz kuadriakin biltzea, zatik kurtsoa hasten denez, ba, bakoitza doa bere, bueno, ikasten duen lekura. Bai. Eta berriz ba, elkartzea, bazkaria egitea, gero kuadria olimpiadak eta hori bihar dela, eta oso gustora, osea, kuadriakin egotea. Orduan, azkenean auzoko giro hori, ez? Eta denak elkartzea politia izaten da. Bai, azkenean hori izan duen ari lagunak eta hori, pues, festa gozatzea eta lagunak eta hori. Zein nahiago duzu, San Fermin txikito edo San Ferminak? Ui! A ver, bai, bai, nik San Ferminak luzeagoak didakoz, baina San Fermin txikito da bide gauza doka jende gutxiago dakoaz. Eta etorkin gutxiago eta bakarri daude mena auzokoak eta ingurukoak eta orduan da. Nola... Dira euskaldunagoa agia, nola herrikoiagoa? Bai, herrikoiagoak dira. Bueno, neska, ba, jarraitu lanean mila esker eta disfrutatu zainak. Bale, mi esketa berdin. Mi esker, agur. Dagoeneko ikusi duzuen bezala bateria hasi da bere soinua berotzen eta kontzertu edearak egonen dira gaur gauean, baina ez hori bakarrik, asteburu osoan zehar egonen dira ekintzak hementxe Iruñako aldezarrean eta badakizue gu beti gabiltza zuei bestara gonbidatzen eta asteburu hontan ez da ezberdin izango. Planik ez balin baduzue edo plan on bat nahi balin baduzue hurbildu zaitezte Iruñako aldezarrera eta bertan jende jatorra eta giro ezin hobea topatuko duzuen. Mila esker bitartean eta izan zoriontsu.